Bueno, orduan, eukiezute aukera ainorako jendea gertutik ezautzeko? Zer irutu zaizue? Ba, aurreko gauza, ainorakin pixka eta abrigutakatu gure, ba, auzo barruan zenbat auzo dauden eta zenbat gauza dauden ainorgan. Sorpresa asko, eta jendeak eman dugun ongi etorri izan dela, impresionante. Bai, askotan auzotik pasatu bai. Igual ingera, baina... Karo, igual ez da zula reparatzen, igual autoan pasatzeko autobusen eta esaten da zupan gira. Eta bera, gehiatu eta pena merezi du, ainorra gezontzien, bere auzo guztekin. Eta jendeare bai, ainorra tarrak. Hori da. Bueno, harrera oso nahi dute esan bezala. Bueno, gaur frontoiko ekitaldia falta da, espantzat dugu jendea etorriko dela. Ondo pasatzeko. Eta denon artean, ba, saio polit bat egingo dugula. Ainorra tarrai, esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko.